Ba, esango diegu sartzeko? Bai. 3 zuzendarietatik 2 esango diegu sartzeko. 1998an lehen diskoa kaleratu zutenean, euskal musikaren panorama aldatu zuten. Ordutik 10 urteko ibilbide arrakastatsua izan zuen Itoizek. Eta aurten, taldeari buruzko dokumentala estrenatu dute. Eta guk, zuzendari 2 ditugu hemen. Biba Larrai Zuazo eta biba Zuri Goikoetxea. Kaixo! Kaixo, arratsaldeon. Larraitz eta Zuri eta Larraitz. Hementxe. Eta horrela hasiko gara, gure ikusentzule bota diegun galdera zuei botata. Zuentzate Itoitzen abesti favoritoa zein da? Zesaia, Ba, nik esango nuke behar bada Ezekielen profezia izango dutzatekela. Ezekielen profezia, ados? Bai. Nik esango nuke, galdera hau igual erantzongo nuela dokumentala egin baino harinau edo pelikula baino harinau beti esango nuke egal egiten. Baina hain uki dugu prozesu luzea eta hain ezagutu dugu Itoiz bestera batera be bai, gaur egun ez dakit. Osa, igual, eske lehenengo diskan ere kristone joiak dauz, Ezekiel diskoa oso osorik ere ez nuke jakinko zera aukeratu, orduan da, zaila egiten dut. Dokumental honek utzi dizu barruan arrasto bat eta... Barruan eta kanpoan. Zegin ezagun dokumentalari buruz, Juan Carlos Pérez Itoizeko konposatzaile eta abeslariak argitaratu gabeko zinta batzuk aurkitu ditu, eta hori da dokumentalaren abiapuntua, oso okerrez baldin bagaude. Zuri, zer dago zinta horietan? Hainbat aurkikuntza daude ez. Berak aurkitu zituen, filmari ematen dion izena Udako sesioak izeneko kaset bat. Ez dugu esan nahi nola aurkitzen duen ze filman dago eta oso interesgarria da jakitea eta berari entzutea hori esaten. Baina galdera bat, berak zinta horiek aurkitzea zer da? Fikzioa edo benetan aurkitu zituen? Errealitatetik abiatzen. Eta gainera hori ematen da guk ikerketa hasten garenean. Orduan lehen da biziko momenturik magikoenetariko bat da, ez? Esaten dugu, ostras, atera da, zinta hau dago, eta zinta horretan ikusten zaie Foiziz eta Juan Carlos oso gazteak, 15 urteko mutila jotzen gitarra eta beraien konposaketak egiten, eta ordu bateko kaset bat da. Hori da, ikerketa hasi eta batera aurkitu zen esan, aurkitu hori eta gero pentsatu zen enten osak, bai, Bai, zinta horretan 15 urterekin ja Ezekielen profezia adibidez badago. Eta beste abesti batzuk ere beranduago izango direnak. Proto goizeko deia da bat. Orduan ja hor ikusten duzu, nondik datorren gero Itoiz izan zen guztia. Orduan, zinta hori bai izan zen Udako sesioak, apur bat titula emoten diona pelikulari, eta hori klika egin zuena Juan Carlosengan berarengan ere pelikulara buru belarri eskintzeko bere burua prozesu honetan berari ere gogoa sortu zitzaiolako azterketa hori egiteko. Horregatik konbentzitu zenuten Juan Carlos dokumental honetan parte hartzeko? Hori izan zen klik bat guk ez dugu konbentzitu? Hona etortzeko? Nola lortu zenuten bera konbentzitzea? Galera. Ez dugu esango. Sekretu guztiak. Baina, izan ziren hor hainbat gauza, aldi berean, nik uste dut bera ere harrapatu dugula genuela, ze honekin nazi ginen igual dela 7 urte. Orduan, harrapatu genuen momentu baten nahiko, nik uste dut, momentu personal egokian, baina aldi berean zinta hau agertu zen, aldi berean proposamen bat lantzen hasi ginen Gidoi aldetik eta uste dut gustatu zitzaiola ez geniola proposatzen erreportai bat Itoizen historiaren ingurukoa, asko eta asko daude musika dokumentalak, biopik estiloka gaur egun, eta oso planteamendu desberdinarekin hasi ginelez, uste dut horrek ere erakarri zuela eta gauza guztien arteko... Hau ez da dokumental bat, hola, ez? Bueno, guk deitzen diogu film hibrido bat bezala, ze daukagu artxiboa, badaukagu fikzioak, ditugu dokumental zatiak, eta gero guk deitzen dioguna realismo magikoak ere, ez? Diriala puestan estena batzuk oso, bereziak, bai. Begira, hobeto ulertzeko zatitxo bat ikusiko dugu, hauxe da Itoiz Udako sesioak.
cuando se han hecho cosas así que a mucha gente ha sido muy importante, alguien lo ha pasado mal. En este caso el que lo pasaba mal era yo. Bueno, jakitzia noiz bukatu behar dezun histori bat, hori etaten dut dala intuizioakin pixkat jokatzea. Dudarik ez da, Itoitz, azken 10 urte hauetan Euskal Herriko rock talde garrantzitsuenetako bat izan dela. Bai, ez da? Artxiboa, hori da. Artxiboa zerren ez da hortxe, Katukaleko irudiak ere ikusi ditugu eta garai hartakoak. Garai hartara joango gara, 78ra, Itoitz arrantzale herri txiki batean sortutako talde bat. Bere musika proposamenak ez zuen bat egiten bere inguruarekin, ez da? Oso proposamen berezia ekarri zuen Itoitzek, ez da? Zuri? Bai, egia da, ze momentu hartan bazeuden, ez dokamairu zegoen, bazegoen kantautore pila bat, baina horrelako musika egiten zuen talderik ez zegoen. Behar bada iparralden bazegoen Errobi, beraientzako ere referentzia gisa dira, baina beraiek entzuten zuten referentziak ziren kanpokoak, ez? The Doors, Genesis, Creedence, eta bere ideia izan zen hori egitea, baina euskera abestuta, ez? Eta horrela lortu zuten, ez? Larraitz, eta zuretzat zer da Itoizen musika? Aurretik ere bazenuen lotura Itoiz aldearekin? Claro, ni naiz, beste asko eta asko bezala, txikitan etxean Itoiz asko entzun duen fan bat, esan dezagun. Goratzen dut aitak diskoak genuzkan etxean, kotxan bebe ipintzen genuen, eta beranduago ere asko entzun dut bere musika, baina ez dut inoiz zuzenean ikusi. Utzi zutenean 8 urten euskan. Orduan, hor ere bazegoen gogo bat, eta pelikula egiteko orduan ausentzia bat, hori, inoiz zuzenean ikusi gabeko norbaitek ikusi nahi duela, irudia jarri nahi diola guzti horreri, eta bueno, hori ze. Pelikula dokumental honek ikusmina handia ere eragin du, ez da, bai egiten ari zinetenean, eta baita gero ere. Zuentzat, ze suposatu du, hau zuek egiteak? Pisua. Bai, izan da, bai. Presio bat sentitu duzu orduan? Bueno, bai. Errespetu punto handia, ez? Bueno, Itoitzen film bat gaude egiten, eta saiatu gara filma Itoitzen puntura heltzera, beraien musikara, beraien letretara, eta horretan egon gara 7 urte lanean. 7 urte lanean. 7 urte ez esaten da, 7 urte pila bat da, zuk esaten duzu, ez dituzula zuzenean ezagutu, baina non dago magia hori, zeren Juan Carlosi entzuna diot, oso benetakoa dela, jasotzen dena, berak ez zuela hori igual aurre ikusten hasiera batean, baina oso benetakoa dela. Igual 7 urte horiek ere lagundu dut, ez da? Azken baten asko eta asko gara batera, eta asko hitz egin dugu, eta bueno, ezagutzen zara ere era batera, horrelako zerbait egiteko, igual beharrezkoa dena. Eta, bueno, Eta aurkikuntza ere hitz egin dugu udako sesioak kasetaren harira, baina ere Ezekielen maketa bat aurkitu dugu, eta hainbeste musika, inoiz argitaratu ez diren musika, ere prozesu hori aurkikuntza horiek entzun egin behar dira, eta bere lekua topatu filman, eta, bueno... Eskozateko asko kanpoan begaratzen dira, 7 urtetan batutako hainbeste informazio eta hainbeste hori bekostatzen da. Serie bat egiteko materiala daukagu. Enbidia sanoa daukate momentu honetan, zuen enbidia sanoa, bai. Lehen aipatu duzu izan dela presio pixka bat, dokumental hau egitea, presio hori ere gehiago gehitzeko ostiralean, 24an, 30 zineareto ingurutan estreinatuko da, dokumentala, prest zaudete? Bai. Gogotxo. Gogotxo zaudete? Urduri ere, bai, claro. Pizkatxo bat, bai. Orain gainera, bueno, eukidugu, eukiditugu termometro pare bat, Kandoxen egon ginen oraindik lan prozesuan geundela, eta harrera oso nahi pizuen proiektua, gero Zinebi eta Gijonen batera estrenatu genuen, eta hori ikusi genuen zer zen alde batetik esaten dena publiko a favor, Osea, Bilbon estrenatu genuenean, jendea oso zabalik zegoen, baina gero Gijonen ere oso harrera honeuk izuen,
orduan, nahiz eta jendeak itoiz ez ezagutu. Hori da. Baina, klaro, orain dator beste ikusle exigente bat, eta da, benetako fana. Egitazko momentua, ez? Eta beraiek, taldekidek, itoizko taldekidek ikusi dute? Zer esan dute, beraiek, zer diote, itoizkoek? Nik esango nuke pozik daudela eta gainera pelikulan planteatzen zaizkie, beraien arteko elkarrizketak ematen dira pelikulan zehar, gainera holan oso modu, berritzailean, ez dakit, aurretik lanean hasi ginean egin genituen olako elkarrizketa oso sakonak, 4 ordukoak bakoitzarekin. Eta hori ikusten genuen denak hitz egiten zutela ikasitako gidoi batekin, ez da? Eta orduan apurat hori apurtzeko planteatzen ditugu pelikulan zehar joku bezala, beraien arteko elkarrizketa batzuk, apur bate ikasitako diskurso hori apurtzeko, gidoi aldetik guk espero genuen tokitik joan zitezen, baina heldu ziren, guk espero genuena baino asko zaratago, eta askatu ziren ikustu dut hor gorapilo batzuk 40 urteetan egon direnak. Orduan, posik eta askatuta. Eta dinosuna, igual, benetako prozesua izan dela, eta berak esaten duena, nik ere uste dut hortik datorrela. Ez delako izan kontatzea, izan delako egitea bide bat, erreala, benetan egon da artxibo hori lehenengo aldiz ikusten, benetan emozionatu da, benetan sentitu du berriro lotza, eta benetan egon dira beharrezkoak ziren elkarrizketa horiek auren artean, eta orduan... Gainera hor beti Juan Carlosek esaten zuen hasieran, ez? Zergatik nahi duzue olako gauza bat egin, ez? Esan beharrekoak esan da daude, eta letretan dago informazio guztia, ez? Eta nik uste dut, azken finean, beraiek esate dute, egitan, errelato berri bat da, filma, orduan, kriston ilusiarekin, ez? Horrela ikustea gure filma. Eta nori zuzenduta dago dokumentala, hau, horre bi publiko egon daitezke, batetik itoiz ezagutzen ez duena, edo gehiegi ezagutzen ez duena, eta bestetik itoizen zale sutsua dena. Claro, zale sutsua dena, ez dizut esango, irabazita daukagula, baina bai esaten dugu, irabazita daukagula etorriko dela, beste gauza bat, da zelan urtetzen. Hori beste gauza bat. Irabazita daukagu zarrera. Ez baina, bai, egia da ez dela itoizen inguruko reportai bat, edo ez da pelikula bat kontatzen dena banen esan dudan, ez da. Orduan, jendea etorri, gu komendatzen dugu jendeari datorrela prest, apur bat, azke bizitzera beste modu batera pelikula. Baina itoizen zalea denak uste dut kriston altxorrak dauzkala, ze badeuzka argitaratu gabeko abestiak, badeuzka hasierako abestiak ez ezagunagoak direnak, orduan itoiz ezberdin asko entzuten dira, baina gero zalea ez denak pelikularekin konektatzeko nik uste dut badeuzkala ere elementu pilo bat, ez? Azken baten musika, kriston musika da, eta gero Juan Carlosek egiten duen bide emozionala, eta apur bat atzera begiratze hori, eta norbere burua ikustea txikitan konposatzen, eta lehenengo ilusio horrekin konektatzea berriro, oso gauza unibertsalak dira, eta... Azken finean, guretzat filma eraikitzeko orduan beti gure iparrorratza emozionala izan da, ez? Orduan ezagutzen baduzu talde ondo, baina ez baduzu ezagutzen ere badaude elementu asko, ez? Konektatzeko emozionalki taldearekin eta kontatzen den historiarekin. Eta zaila izango da, 7 urtetan egin duzuelan, 3 gidoilari, 3 zuzendari, bete zineten ados egongo. Horrere sokatirak izango ziren zuen artean, behar bada aserraldiak ere bai, bolaretan, 7 urtek denerako ematen du, ezta? Nola moldatu zarete zuri? Egitan oso ondo. Beti esaten dugu triangelu perfecto bat bezala lan egin dugula, ez? Gainera, egitea lana 3tan oso interesgarria da, ze beti bata besterekin eztabaida bat astean denean, 3garrena etortzen da, eta esaten du desenpate bat dago, ez? Listo. Eta bai, eta 3garrena etortzen denean, eta esaten duenean, ikusten duenean, argi, besteak, isilik, eta aurrera. Baina bai egia da, prozesuan oso luzea izan da, baina bakoitzak eukido lidergo bat fase desberdinetan, ez? Bai gidoian, bai realizizo momentuan, eta bai muntaian, ez? Eta besteak eukitzen zuten, pixka bat auditoria kreatibo bat bezala egiten, pixka bat atzeruo jakiteko nondik nora goazen, ez? Hain
film arraroa edo saia edo hain berezia denez, behar genuen hori, ez? Frontoia eta desempatea. Itoizeko abeslari eta konposatzailea den Juan Carlos Pérezek badauka alako misterio bat bere inguruan ere, ez delako oso edabideetan agertu zalea, baina aurkezpenean izan zen eta alako hitzak utzi zituen. Hasiera batean ikusten nuen zaila zala Itoizi buruzko histori bat kontatzea, ez da Itoizen historia ez da oso arrunta kontatzekoan, hainbeste etapak ondia, hainbeste jende jode gurekin pixka zaila esan, eta lortu duten relatua edo ari hori, segitu dute ari bat, eta oso zintzo eta oso benetako histori bat kontatu dute. Nahi genduna zen, gure ilusioa zen, musika hori biziosoako izatea, ez bakarrik denbora hartako testigantza izatea, baizik eta musika betirako ez atemporala, ez da orduan ilusioari, intuizioa beteen da, eta esan gaurko gaztiak eta jende askoan deskubritzen dugu Itoizen musika eta esaten benetako musika da, ez. Eta nik esango nuke baina esan leket eta arronago musika ona, ez. Ze ondo ikusi dugula, bera horrez. Hori da. Eta Juan Carlos Pérezen hitzak izan ditugu, baina dokumentalean beste gauza berezi bat ere egin duzue, Itoizen udako sesioaiek berreraiki egin dituzue Mutrikuko gazte talde batekin, hor ditugu bi, eta beraien ganagoaz. Bazen, Xabi, hemen ditugulako gurekin, bi mutrikuar gazte, pentsatzen dugu, Jon Galarraga eta Unai Fernandez, arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote ongi etorri. Zuentzat zer da Itoiz, edo zer izan da? Guretzat, niretzat, Euskal Herritxikatea den musika talde honena, esan beharko noan. Gainago mutrikuarrak izan da beti entzun dugu, bai kalian, bai etxian, tabernetan handi beti sonatzeu, eta erreferente oso handi isa guretzat. Eta ze izan da, zuentzat dokumentalean parte hartzeko aukera hau? Esperientzia berri bate aparte, inoiz ez dugu aktuatu. Eta beste esperientzia bat bizitza gehitzezuna eta oso politxa prozesuz berdina eta oso gehikarrixa. Gero ere bai estudixuan, Juan Carlosekin ere bai grabatzako momentuan izan zen, ikustezunian zure txikitxako idolo bat eta ez da gitz, oso rarua eta oso politxa alda batea. Oso polita gainera, ostiralean estrenatuko da zinema geletan dokumentala, zuek parte hartu duzuena, eta ostiralean zuen taldearen lehen diskoa ere argitaratuko da, ezta? Nola izena du zuen taldeak? Obego. Obego izena du? Bueno, hori ere esango dugu, ezta? Eta diskoak nola du izena? Eke Homo. Eta ze aurre ikuspen daukazue diskoarekin, nolako diskoa da, aprobetxatu pixka zuen buru ere saltzeko? Gaitza da definitzia gure musika estilua, baina beste talde batekin konparatzeko Euskalduna berritxarrak izango zen urratzen den zehose, baina guk beti nahi izan deu musikia gure modura izantzu baten gure arauekin, eta gure helburu, ez dakau helburu finkoik ez deuna hau inoa baizik eta disfrutatzia jotzen, eta talde bezala ere oso ondo eramaten gadanok, barrasko txeu, eta horren bilagoaz. Eta gaur zer abestuko duzu, Gaur abestuko Indar Trabez, dala lehen izketan indezuen zinta horren abestietako bat, lehen Itoiz izan baino lehenuo Indar Trabez deitzen zian, eta abestietako bat jotzen zeuena, beuren taldekua Indar Trabezan. Eta gaur aukeratu dugu hori, gehien bat, nik uste pelikuliak abarkatzen doana ondo asaltzen doala dela, beren hasieria eta esplikatzia, eta nik uste gustako esatu dela. Zora garri, zuekin zuzenean, Jon Galarraga eta Unai Fernandez. Eskerrik asko, Indar Trabez. Onera guri entzun
trabez, indar gu gera. Indar trabez, indar gu gera. Indar trabez, indar gu gera. Indar trabez, indar